Euskaraldiaren eredugarri batekin. Euskaraldi batetik besterako. Guztioi. Arratsaldeon Ilaski Zerrenda. Arratsaldeon Zuaitz Gurrutxaga. Bide berriak egiteko goz? Eta hori be, sinal hona da. Lehenengoko eskak hartu gendu zenean. Etortzen di. Antzi behar dute. Hainbat ekimen dago martxan, euskara eta teknologia. Egindakoa, elkarrekin hobetuko dugu, hobetu beharrekoa. Eta gizarteak erantzun sendoa eman du. Honetsiz, euskararen erabilera badugu bai zer ospaturik aurtengo euskararen nazioarteko egun honetan ere. Herri agintari eta gizarte ordezkariok, jaun-andreok, arratsaldeon. Herri ordezkariok, gizataldeetako ordezkariok, ekitaldi honetan parte hartu duzuen euskaldun guztiok eta euskaldunak ezaretenok, beste hizkuntza gutxituetako ordezkariok ere, arratsaldeon. Euskararen nazioarteko egunean eskerrik asko bide eta modu berriak irudikatu eta proposatzeagatik. Euskal gizarteak egindako bide malkarra ez da makala izan, eta gaur aitortzea dagokigu, zorionak bihotzez. Nuevos caminos, modos, tiempos, retos para el euskera. Bideak, moduak, garaiak, erronkak, dena da berria eta era berean dena da ezaguna. Etxeparek orain 5 mende eskatu bezala, euskaldunok bide luzea dugu egina euskara duintasun osoz plaza eta eremu guztietara eramateko. Lauasetak orain dela ia mende bat proposatu legez, Eider Etxehandiak gogoratu bezala, bide barriak hartuko ditugu unean uneko egoerari ahalik eta egokien erantzuteko. Euskal gizarteak autu bat egin zuen aspaldi eta aldiro berretsi egiten du. Euskara bizi-bizirik nahi dugu gaurko eta biharko gizartean. Garenaren parte garrantzitsua delako, aberasten gaituelako, euskarak gehitu egiten duelako, inoiz ez kendu. Euskarak bere txikitasunetik mundua aberasten du, anitzago egiten du, ederrago. Ibilbide bat egin dugu. Ibilbide horri jarraipena ematea dagokigu. Nuevos caminos, modos, tiempos, retos para el euskera. Iragan urtean, euskaraldian aho bizi eta belarri prest izateko konpromisoa hartu genuen. Gure hizkuntza ohiturei astindu bat eman eta euskara bizi berritu genuen, indar berritu. Orain, konpromiso hori auzolan bihurtzea dagokigu. Ariguneak sortuz, lan munduan, lagun artean, aisialdian, kultur sorkuntzan, kiroletan, ariguneak sortu behar ditugu. Euskara hitz egiteko gune erosoz bete behar dugu euskararen herria. Nuevos caminos, modos, tiempos, retos para el euskera. Bultzada berriak behar ditugu eta hori lortzeko denon beharra dugu. Baina gaur, hemen, euskaldunan, elkartutako euskaldunon aitzindaritza, konpromisoa eta auspoa nabaritu nahi dut bereziki. Zuek guztiok gabe, ezinezkoa izango zen bide, modu, garai eta erronka berriei erantzutea. Aho bizi eta belarri prest sarete, ariguneak eraikitzeko ezinbesteko lagun. Aitzindariak zarete eta aitzindaritza horri eutsi behar diozue, orain arteko gogo, ambizio, ilusio eta irudimenarekin. Eskerrik asko eta euskararen nazioarteko egunean zorionak guztioi.